Ni Ergaitz Eskuza naiz, Laudiokoa. Pasaren urtean egin nuen debuta, urtarrilak 6an, eta nire bikotea Julen Egiguren da. Kaixo, Iker Larzaban naiz, Olabezaharren bizitzen naiz, baina Murrion bizitza egiten dut. Eta, duela 3 urte eta erdi hasi naiz pilota profesional mailan, eta nire bikotea da Josu Estiro. Semifinal bat izateko, hasieran 10 eta 1 edo irabazten genuen, baina gero azkenean gure nakatzen bati eta azkenean 18 eta 10 uste dut jarri zirela, baina azkenean partidua bastante tentsioarekin eta joan zen, menos hor zati hori 10 eta 1-ekoa, eta beraiek igual akats gehiago egin zuten eta horregaitik guk irabazi genuen. Gu igual desberdina, ez? Hasi ginen guk igual pizkat txarto, beraiek fallo gutxi egin zituen lehenengo momentuan, eta gero hasi ginen serio jokatzen, nik uste dut tanto asko egin dudala ni, eta posik igual irabaztegatik. Hasieran agian igual kostata, izan da nire lehenengo txapelketa, baina gero uste dut Julen Egiguren asko lagundu didala txapelketan zehar eta azkenean hori sailkatu ginen bigarrenak semifinaletara, eta orain azken aldi honetan bastante gustura nago txapelketarekin eta. Presio pixka nik uste dut igual orain jendeak pentsatzen du nik irabazi behar duela berriro, baina nik uste bikote diferenteak direla eta zaila da berriz irabaztea. Nik uste igual txapelketa oso luzea da hau, eta igual batzutan egon gara txarrago eta beste batzutan ondo, baina orain momentuz helburua nire semifinaletara llegatzea zen eta horregazagatik ondo. Uste dut izango dela partidu gogorra, azkenean erritmo handiarekin eta, baina astean zehar ondo prestatu behar dugu partidua, eta hori, alegindu behar duguna da ez entregatzea asko aurrean, eta azkenean akats gutxi egitea, ze oso garrantzitsua da partidu bat irabaztea, hori egiten eta hori gehien bat. Berdina, ez? Ergaitz esan duen moduan da akats gutxi egitea, tanto asko egitea guk, eta espero momentuz partidu polita ateratzea eta irabazten duena posik. Defentsan oso ondo goten da, gero abiadura asko ematen dio pilotari, eta hori da, igual akats gutxi egiten dituela eta abiadura asko ematen diola pilotari. Gehien bat gantxoa, ez? Azkenean entregatzen badiozu aurrean, gantxoa beti sartzen du eta ez bazaude agian, zaude tokian eta hala ere ez duzu eramaten, eta hori, errematatzaile oso ona dela eta abiadura ematen duela pilotari. Hurrengo txapelketa da buruz burukoa eta oraindik ez dut entrenatu ezer, baina hor dago gero burua eta lehenengo hemen txapelketa horretan eta bukatzerakoan herriko gara buruz burukoa egin. Ni momentuz txapelketa ondo amaitzea eta gero gehien bat uste dutu da prestatzea, ze buruz burukoa eta jokatuko dudan, agian ez. Eta orduan hori, entrenatzea eta partidu onak egitea, hemendik udaraino partidu onak egitea hori. Etortzea, disfrutatzea pilotarekin hori da importanteena eta bai frontoiak egotea eta hori nik uste dut hori polita dela. Hori, eskertzen da, azkenean lagunak eta etortzea partiduetara, ze animoak ematen dizkizu eta hori azkenean arte dauden hor.